Ni Carmela Jaio naiz, idazlea, kazetaria, ere, ofizioz, edo lanbidez kazetari, ofizioz idazle, ez dakit nola deskribatu. Eta, bueno, idazle bezala badituta argitaratuta pare bat novela, 3 ipuin liburu eta poema liburu bat. Egia esan ez dut gogoratzen zehazki, baina, bueno, nire bertsioa egin dut memorian, ez, memoria azkenean denok eraikitzen dugun zerbait da, ezta? Eta nik uste dut hasi nintzela, ez dakit, igual 17-18 urterekin, ez naiz oso goiztiarra izan horretan. Horrelako, ez dakit, 18 urtekin. Bai, bueno, ni idazle bezala, ni ipuingile naiz zer baino gehiago, nik uste dut, eta irakurle bezala ere beti gustatu izan zaizkit asko ipuingileak. Eta, bueno, ipuingile, Carver, Cheever, Catherine Mansfield, ez dakit, gerora ere Alice Munro deskubritu nuen momentua, bueno, Cortázar noski, ipuingileak izan dira Dorothy Parker ere, bueno, eta hemen ere gogoratzen dut Arantxa Iturberen ipuinak gogoz irakurri nituela gazte nintzenean edo hasiera baten, eta bueno, beti izan dira referentziak pixkat ipuingileak. Bueno, nire egoeragatik, nire bizitzaren egoeragatik, nire lanak badauka, idazle lanak, badauka halako frustrazio kutsu bat. Eta frustrazio hori da, bueno, denok dakigu kulturara edo kultur lanbide bat dugunok edo ze zaila dugun lanbide hortaz bizitzea, ez? Beraz, ezin diogu, edo nik behintzat sentsazio hori daukat, askotan, egunero esango nuke, ezin diodala eskaini idazketari, irakurketari, nahiko nukeen denbora guztia. Eta horregatik, horrek asko baldintzatzen du nire idazteko modua, eta bar, ez? Beraz, beti daukat sentsazio hori idazten dut, eta beti izaten dut, bueno, beharko nuke denbora gehiago hau garatzeko, beharko nuke denbora gehiago gai honi buruz gehiago irakurtzeko. Beraz, nik horrela bizi dut momentu honetan nire idazketa. Bueno, ni saiatzen naiz eskaintzen, azkenean nire begietatik ikusten dudan bizitzaren erretrato bat, ez? Eta saiatzen naiz, nik irakurle bezala nahiko nuken hori lortzea, ez? Hau da, idazleak baditu halako izpiak bezala, ez da? Pixkat haratago edo harago begiratzeko. Eguneroko bizitzan ikusten ez ditugunak, edo atzean geratzen direnak, edo ez dakit eguneroko bizitzan izeberraren punta hori ikusten dugu, baina azpian zer dagoen erakutsi, hori nahiko nuke lortu. Begirada batean, keinu batean, horren atzean zer dagoen, zergatik pertsonai horrek egin duen hori, zergatik ez bestea, zenbat gauza geratu diren esan gabe, nik askotan esan dut, edo nire idazketan eta idazten duena, irakurtzen dudanean, konturatzen naiz oso zentratuta nagoela beti, edo askotan esan gabeko hitzetan, ez? Zer ez dugun esaten gure eguneroko jardunean, eta zergatik geratzen dira hainbat hitz hor barruan, eta pixkat eskaintzen diot hor barruan geratzen dena azaldu nahi dut. Eta hori da nire ahalegina, ez? Eta erronka. Bueno, ezustekoak, momentu honetan ez dut gogoratzen holan ezusteko handirik, ez? Askotan esan didate, eta niretzat entzutea gustatzen zaidan gauza bada, aurkitu dutela beraiek sentitutako zerbait, edo beraiek noizbait sentitu duten zerbait nire idatzietan, ez?
egunerokoan, eta lehen izan dudan bezala gordeta geratzen diren gauza horiek edo gerizpean geratzen diren gauza horiek ikusi dituztela, eta eurenak bezala sentitu dituztela, ez? Eta, bueno, hori, konexio hori da azkenean idazterakoan ere bilatzen duzuna, ez? Irakurlearen eta idazlearen arteko konexio hori, ez? Ez dut sekula ariketa hori egin, zehatza nahi dut esan, nik idazten dudanean beti daukat presente irakurlea, beti, ez dut niretzat idazten, beti daukat oso argi beste pertsona bati ari naizela zuzentzen eta pertsona horrek ulertu behar duela esan nahi dudana, beti dago presente, baina ez da pertsona bat, konkretu bat, ez da irakurle mota bat, ez da gizonez emakume, ez da zaharrez gazte, eta ez dut inoiz pentsatu autobusean edo ohean edo nun irakurtzen duten, ez? Baina beti pentsatu dut, eta irakurle bezala, irakurtzen dudanean, nik askotan ohean irakurtzen dut, eta ze momentu intimo hori, ez? Hau da, nik bakardadean, nire intimidadean idatzi dudan zerbait, beste norbaitek bere intimidadean irakurtzen duen momentu hori, ez? Hau da, dago bi intimitateen arteko konexio bat, eta hor ere literaturak eskaintzen digun momentu eder bata. Bai, Azukresko Madaritxoak protagonista emakume bada, mamografia bat egitera doa, eta bere titia hor ikusten duenean era horretara, hor badirudi ikusten du bere etorkizuna edo momentua edo argi bat ikusten du, ez? Eta pixkat ez dut kontatuko ipuinean zer gertatzen den, baina bada eta beste ipuinetan ere ikusten da hau, bada adin batera heldutako emakume baten historia bat, 40 urtetik gorako emakume baten historia, eta nola, galdetzen dio bere buruari, nola heldudan naiz ona heldu nahi nuen, horrela nahi nuen, galdera asko sortzen zaizkio buruan mamografia hori egitearen ondorioz. Kilkerra hemen gizon bada protagonista, gizon enpresaria, enpresa munduko gizon bat, eta pixka horretan kontatu nahi nuena zen gizon arrakastatzu, zuri, heterosexual eta batek momentu batean sentitzen duen arrakastaren aparro horretan sentitzen duen bakardadea. Bakardade hori islatu nahi nuen, eta kilkerraren, agertzen da kilkerra bera gogoratzen du gaztetako une batzuk, gogoratzen ditu kilkerrekin zerikusia dutenak, eta horrek ahalbidetzen dite kontatzea sentsazio hori, bakartasunarena. Txupabeltza, horre adin batera heldutako kasu honetan bikote bat, emakumea da protagonista, baina bikotea agertzen da, eta badago pixkat iraganari begira, pixkat nola idealizatzen dugun iragana baita ere, eta ez dakit, pentsatzen dugun oraindik han egon gaitezkela, eta iragan hori datorkizunean errealitatera agian konturatzen zara urrun dagoela, ez? Eta, pixkat joku bat egiten dut, garai bateko musikarekin eta kontzertuekin, eta txupabeltza batek irudikatzen duen garai horrekin. Idazten dut ahal dudanean. Hori, holan da, ahal dudanean.
baliatzen ditut askotan asteburuak, aste barruko gauak, nahiko desorduetan ibiltzen naiz, hau da, ez dira, eta hor dator lehen aipatu da frustrazio, ez dira kalitatezko orduak egia esan, gau ez idazten dudanean ere nekea hor dago, eta, asteburuetan ere, zenbait gauza sakrifikatu egin behar ditut, ez? Baina, aldu danean, eta hor ezin dut gainera planifikatu oso ondo, ordu hauek egingo ditut, edo ez, beti da, harrapatzen dudanean, ordenagailua, hor zentratzen naiz eta aldu dan arte, nire egoeragatik, baina, hoixe da. Gehien kostatzen zaidana, gauza asko. Bat, esan dut ni sentitzen naizela edo erosoago nagoela ipuinak idazten. Eta kostatzen zait asko, adibidez novela bat idazten nagoenean, denboraren, nola esan, transizio hori, hau da, edo adibidez pertsonai baten evoluzioa kontatu nahi duzu, eta nola dosifikatu aldaketa hori, ez? Nola joan azaltzen, nola aldatzen doan pertsonai hori. Zaila egiten zait denboraren dosifikazio hori. Eta zaila egiten zait ere, eta erronka da, gizaki guztiok dugun konplexutasuna adieraztea. Bai, gure harremanak adibidez. Gure harremanak ez dira mundu honetan badirudi dela binarioa izan behar duela, ez da? Edo onak, edo txarrak, edo beltza, edo txuria, eta justu literatura horren kontrakoa da, ez? Eta deno ditu kontradizioak, nola saldu hori? Hau pertsonai hau, bai, ona zer da ona, ezin da esan ona da, ez? Edo harreman bat, maitasun harreman bat, izan daiteke maitasun harreman bat, zeinean gorrotoa ere dagoen. Maitatu dezakezu pertsona bat eta aldi berean gorrotatu. Ez dakit, konplexutasun hori, gizakion konplexutasun hori nola azaldu hori zaila da, ez? Eta niretzat erronka da, errezagoa da, esan pertsonaia honelakoa da, eta listo, ez? Deno gara era askotakoak, ez? Eta hori azaltzea oso zaila egiten zait. Gehien azetzen hauena agian ipuin batek jada abiadura hartzen duenean. Edo badago momentu bat zeinan esatezun, listo, hartu du, ez? Hartu du martxa, ez? Eta orain zuzenketetan nago, baina badakit martxa hartu duela, badakit ja badaukadala zerbait, ez? Momentu hori, lasaitu egiten naiz. Ja, zuzenketak dira, eta momentu hortara heldu arte, gaizki pasatzen dut. Lortu arte, auto hori, kotxe bat balitz bezala, martxan jartzea. Martxan jartzen denean, ja, lasaitzen naiz, eta esaten dut, bai, hemen badago ipuin bat, eta orain orrastuko dut, orain apainduko dut, edo ezakit, baina moztuko dut, edo danadala, baina ja motorra martxan dago. Hasieran une txarrak pasatzen ditut, oso txarrak. Gainera nire idazteko modua da, nahiko zentzu horretan hasiera batean, nik ezin dut planifikatu zer idatzi behar dudan, eta nola, eta zer kontatuko dudan, hau da, idazten hasi behar naiz hori deskubritzeko, gero heltzen da momentu bat zeinean, badator planifikazioaren momentua, baina hasiera batean, idaztean niretzat da deskubritzen joatea, eta ateak zabaltzen joatea, eta ikustea, hemendik ez, hemendik bai, ez? Eta pixkat galduta ibiltzen naiz, guztiz. Orduan, momentu hori da terrorifikoa. Ez dakizulako ate baten atzean zer aurkituko duzun, edo agian esebez, edo pareta bat, edo aurkituko duzun argia azkenian, ez? Hasierak ez dira errezak. Bai, umorea oso importantea da, bai bizitzako,
eta bai literaturan ere. Nik uste dut humoreak ematen dizula, humorea da tresna bat, bai. Ironia, humorea, dira tresnak nik uste dut zenbait gaietara oraindik gehiago gerturatzeko. Zaila da zenbait gai pentsa dramatikotara heltzea edo gerturatzea oso tono dramatikoan. Eta agian humorearen bitartez heldu zaitezke gertuago eta errezago eta modu erakargarriago batean ere azaldu dezakezu, ez? Nik uste dut humorea oso tresna ona dela literaturan bai. Orain novela bat idazten ari naiz, eta horrari naiz borrokan hitzekin eta esaldiekin eta historiarekin, ez? Bai, novela bat idazten ari naiz. Erabakia ere bai. Nahi esan, garai batean idazten hasi nintzenean eta irakurketa asko gaztelerazkoak ziren, erreferentziazko itzulpenengatik baita ere, eta bai neurri handi batean gazteleraz ere idazten dituen, batzutan euskara, eta heldu zan momentu bat, euskaraz idaztearen aldeko autua egin nuena, eta autu horretan noski ere dago erabaki bat, noski, euskara idaztekoa. Euskaldunok ez badugu euskaraz idazten, ez dakit nok idatzi behar duen. Gauza asko, beste batzuen artean nik esango nuke aukera ezin hobea mundua beste begi batzuen edo beste pertsona baten begietatik ikusteko. Eta hori da, sekulako aukera, ez? Nola ikusten du nire mundu hau beste pertsona batek, ez? Eta gero beti irakasten digu zerbait bizitzaz, ez? Beti. Beti dago irakaspen bat, nik uste dut irakurketetan, beti. Ni asko gustatu zaidan liburu bat, azken aldian irakurri dudana da Aide Rodriguezen Bihotz handiegia. Gustatu zaiz, gainera berari ere esan nion, asko. Daukan, lehen aipatu dudan pertsonaien konplexutasun hori ondo azaltzen duelako, harremanen konplexutasun hori ere oso ondo azaltzen duelako. Niretzako, aurten irakurri ditudan liburuen artean, honetariko da dudarik gabe. Beraz, dudagabe gomendatuko nuke.